gazteok osatzen dugu kofradi hau eta gaztei bideratutako egitaraua prestatzen dugu. Gure egun handia kuadrilen eguna izaten da, ostiralez, eta bueno, goizetik hasten gera, kaian urjolasekin, ondoren bazkari herrikoia egiten dugu, kantu dantza festa ere, gero elektrotxadan galdezarretik. Eta, bueno, famatua da baita ere kuadrilen arteko jolasak, ez hori aste azkenez egiten dugu. Konturatu gara azkenean, gaztentzako aste nagusia dela, bueno, ja urte bat, duela urte batzu ja superatu genuen gaua ba, besterik ez zatea, baina konturatu ginen zirela hiru egun, abordaia, jokuen eguna eta kuadrilen eguna. Eta beste aste guztian zehar, ez zegoela beste zer. Orduan, pixiat, hori puskatzeko, egin dugu egunerokotasun batean parte hartzea eskatuko duen lehiaketa bat. Kuadrilen arteko lehiaketa bat, txapelski izenekoa. Horren helburua da esan detena, ez? Egunerokotasunan kuadrilek parte hartzea eta ikustea behaien lekua dagola baila flamenkan eta gure kofradia bera ere egunero egotea hemen, bere presentzia. Eta horrez gain, Donostiko kuadrilen arteko pike sanoa. Bultzatzea. Aurtengo nobedadea da kale jira. Beste hiriburuetako kideekin, ba, beste hiriburuetan festak antolatzen dituzten peña eta bueno, taldeekin ari gera, ba, aste nagusi bakoitzean ba, festa apropos beste hirietako entzat, ez, prestatzen. Kale jiraren dinamika hasi zen, pixkan konturatu gainalako, ez genuela bat ere ezagutzen beste hiriburuetako errealitatea. Bueno, ez errealitatea, ez jendea. Eta azkenean, hain herri txiki batean, hain errealitate diferenteak izan da, ikusi genuen beharra elkarren arteko zerbait edo dinamikaren bat sortzekoa. Eta hortik ateratzen kale jira. Bueno, honek balio digu guri ezagutzeko beste hirietakoen esperientziak eta bueno, ba, ikasteko eta elkar ezagutzeko ere, ez da? Donostiarrok eta beste hiriburuetakoak. Lehenengoan agian Iruñan bai izatzela pixka hotzagoa, baina nabaritu da gure artean ere, karo, gehienek errepikatzen dugu. Eta orduan nabaritu da gure artean ere harremana asko sendotu dela.